Ikusten duzu, Europa muina sutan, Frantzian, Macron, datu txiki batzuk, 1.200 eurota inguru gutxieneko soldata, erretreta ere 74 urte, latza, Norbaitek atera ditu kontuak hemen nola gauden? Komentatzeatik, La retraite à 60 ans. On s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite à 60 ans. On s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite. La retraite. La retraite. Titularretan agertu dena izan da bakarrikan datu bat. Ia 1.200 eurora iritsiko garela, edo iritsiko dala gutxienezko pentsioa. Baina hori, kasu honenean izango da 27-rako, eta ez pertsona bakan batentzat, baizik eta unidad convivencial edo. Orduan, orain arte pentsioa eskubide individuala zen. Eta aplikatzen zitzaikun pertsona bakoitzan. Kasu honetan, disfrazatzeko moduan. Horrek adierazten du, ikusita nola doa eta nola espero da inflazioaren gorakada urte hauetan, adierazten du argi eta garbi oso eskasa dela. Beste pankarta bat hemen dugu, eskuaren legeari. Horretzako, EH Bildu akordio bat lortu du, hobesten du, emakume alargunen egoera hobesten dute pizkat, baina oso insuficientea da. Eta nire ustez horrek ez du justifikatzen. Ateratzen den eztabaida hortan, kotizatu ez da gutxieneko bat eskubidez tokatzen zaiguna bizitza duin bat izateko, hori garrantzitsua da, kotizaziotetik gain. Honen inguruan, esan dut borrokalari handia, baina Pakita lotxatuta eratu zait, egia da, gose grebak eta dena egin dituzte pentsiodunek, eta Pakita, antxe. Kokotraino gaude, oain dela 5 urte pasata, hasi ginen eskatzen beste neurri batzuen artean, 1.080 euroko gutxienezko pentsio moduan, eta guretzako garaia, denbora iritsi da behin betikoz konpontzeko kontu hori. Ia 200.000 lagun daude, bai Nafarroa eta Erkidego hau kontuan hartu egiten badugu, ia 200.000 lagun, eta horietatik 154.000 edo emakumeak dira. Hori, gaur egun izan edo, 21. mende honetan eskandalosoa da hori. Gu bizigaran tokian esan nahi dut, hau da Europako mendebaldea honetan, eta hain justu gure Erkidego bi hauetan dirua egon badago. Behar den gauza bakarran ikuste dutela momentu honetan borondate politikoa eta gero, normatiba bat edo zerbait egitea osagarritzeko Madrileko gobernuek ez badu hori konpontzen. Oraintxe bertan eskribak azaldu dituen proposamenak horti doaz, horrek esan nahi du gure ekimenak baduela ondorioa eta emaitzak ematen ari direla, ez bakarrik pentsio gutxienekoa, baizik eta genero arrakalari ere kaso egin diote, baina ez da nahikoa. Beraiek esaten dutena, hemendik 2027 urte arte,
gehiegi da. Nahi dugu ja hori bere alaxeia. Ja, nahikoa da, hainbeste bueltan ematea, eta batez ere kontua denean emakumeentzat batez ere. Horri eragiten dio gehien bat. 10 pentsiodunen artetik 7 edo 7,5 izango dira emakumezkoak 1.080 eurotik behera daudenak. Datak izugarria dira, 10 personatatik 7,8 emakumeak 1.080 horietan hitz egiten ari garana minimo bat, ez da? Bizitza duin bat emateko. Pakita, hor ikusi dugu, Gose Greban, txandaka ibili zinaten, egun batekoa, Tolosaldeko batzuk ere 5 egun ere egon zirela, izugarria da irudia. Esan nahi dut gure heldu ez, ari gara, gure heldu ez, bizi guztian lanean pasa duzuen helduak kotizatzen edo ez. Baina lanean diharduzuenak eta orain Gose Grebatan egon behar zuen eskubideak bizitzeko eskubideak eskatuz. Baina gure bizitzataz jabetze baldin bazate egoera oso normala da. Oraindik badaude emakumeak esaten dutenak etxetik kanpo lan egin ez dugun emakumeak badirudi ez dugula eskubiderik eguneroko gila izateko. Eta ez dugu urrutira joan behar. Egin dugu lan kanpoan eta etxean, eta kotizatu gabe. Eta iritsi da momentua, jubilatzekoa, eta hor nabari da oso argi ikusten da. Eta ez dut urrutira joan behar, ez ditut izena jarriko, baina lana bizitza guztian egin dugu emakumeok, bai? Baina hor ikusten da ezberdintasuna, arrakala berriz ere askotan hitz egin dugu, ez da? Izugarria da. Lan baldintzen arrakala hori, ezberdintasun gizon eta emakumeen hartan, orain ere hori gainera historiko izan da, ez da? Zuk esan duzun bezala, oraintxo arte eta orain ere, zenbat emakume daude gaur egun ere lanean etxean eta etxetik kanpo, eta ez dutenak zerrez kotizatzen, ondorio zaiek ere, ez da zenbat urte barru, esango ez, baina ez duzu ezerrez egin, ondorioz ez dagokizu. Jarri nahi nuen adibidea zen, kalekoa ikusi egiten da, eta gaineak gizonezkoa dira. Etxekoa ez da ikusten, eta gainera gehiengoetan emakumea gera. Enpresetan gaudenak edo familiak. Bai, zaintza ikuste zein hori ez da, Pakita? Orduan, hor ze gertatzen da. Gero, pasatzen dira urteak, jubilazioko ordua iristen da, eta ze soldata duzu, bai? Duintasun batekoa, desde luego ez. Ba ez. Duintasun batekoa ez. Arrakala hori, lehen sufritzen aizeran hori, gero, oraindik ere hor dagoela. Garratzagoa da. Hor dagoela, alegia. Oraindikan jarraituko dugu hontaz hitz egiten, zirutzen zait esan duguna, 2027 arte, 1.080 euro horiek. Ja hitz egiten ari gara, 2023an gaudela, eta inflazioa ja, lehenoko 1.080 euro eskatzen dituzuenak, eskatzen ditugunak orain dela urte asko, ja gutxin geratu dira, 2027ako, akabo. Gure gizartean gehien mobilizatzen den sektorea edo pentsiodunena izatea eta etengabeko aldarrikapen ildo batean egotea kezkagarria da. Non gaude besteak zeratek azkenean, orain mobilizatzen ari dian pentsiodun horiek dira Frankon garaian oldartu zirenak, erreforman oraindik ere trampa handiagoa ez egiteko mobilizatu zirenak, gutxieneko lan baldintzak lortu zituztenak, babes ofizialeko etxeen alde ikastolak sortu zituztenak, horiek ari dira mobilizatzen orain, eta besteak ematen du, txalotu bai egiten ditugula, baina guk ere pila jarri beharko ditugu, ez? Osea, hau aldatzeko, ez dugu utziko berriz ere badakigu, sasoi honean daudela, gogoz dabiltzala, denbora dutela, ez? Jubilatu eta dauden ez bilobak zaintzeaz aparte ez dutelako beste zer eginik, baina besteok ere gure aldetik zerbait egin beharko dugu, ez da? Bai, orain baimena ematen diazun aroa. Bale, pentsatzen hon zu emango diogu platoari eta gero kalei, baina platoarekin hasiko gara, Pakita, zure babesarekin. Ekil doktorea, mesedez. Ekil doktorea eta gaur gainera lehen mailako supererizain bat alboan dudala, Pakita, baimena ematen badiazu. Ekil doktoreari tarte eskaineko diogu izan ere erretreta, la retret
Frantsesa ikasten hasteko garaia duzue, Urkulluk ez daki, beraz, aurre hartu nahi badiozue, orain da zuen momentua. Goazen erretreta erreformari zer nolako egurra eman dioten Macron lehen ministroa. Noski, Macron presidentea da eta lehen ministro bat dauka. Atera lehen alderaketa dau, Euskal Herriari dagokion monarkia parlamentario eta errepublika baten arteko aldea. La retraite à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite, la retraite, la retraite. Zan ere, egunotan sartu sare sozialetan animatu zaitezte Twitterra frantsesez ere badaukazuelako eta ikusiko duzue manifestazio deialdi ezberdinak dituztela eta batzuk besteak beste esango dugu euskaraz manifestazio basatiak, sauax deitzen diotenak zeintzuk ote dira horiek, legeztatu gabekoak ikusi duzue egunotan erretreta erreformak izugarrizko oldarraldia eragin duela 10 urteetan, azken 10 urteetan izan liskar, barrikada eta manifestazio jendetsuenak. Baina zenbat gauzarekin topo egin dugu. Ikusi dugu kalean Jesukristos jantzitako jendea eta inguruan manifestariak ikusi ditugu azkenik argitu digute batukada eta barrikadaren arteko konpetentzia bukatu da. S'il vous plaît. Eta Marseillasarik ez da falta izan, aipatu dizugun bezalaxe soinu banda ezberdinak, Macroni azkenean erretreta emango ote diote. S'il vous plaît. Du bricolage, des mots croisés, et puis du sport, et aussi du fusion scolaire. Qu'ils prennent l'apéro entre amis, qu'ils en décalent à la minuit. La retraite, à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. Zerki, ikusi duzue, erretreta erreformaren aurkako kale protestak Frantzia osoa zutan jarri duela. Ein handi batean, baina zer dio? Zaldi eroak. Erreforma hau Euskal Herrian aplikatzerako orduan zein desberdintasun bidasoaren alde batean eta bestaren artean gaurko saio honetan Pakitak, Naroak eta Mirenek ondotxo azaldu dizueten bezalaxe gutxieneko soldata batean eta bestean ez delako bera, erosmena ahalmena ez delako bera eta adina paso honetan Hego Euskal Herrian 1000 urte bete arte lan egin beharko dugulako. Baina kaso honetan hobe lanean segi, oinarrizko soldata horrekin lan bat bilatu behar delako osagarri gisa, ez dakit tabernan asteburuetan lan egin edo tira erretreta erreforma honek askorako ematen du eta zer pentsatua ere bai Euskal Herriaren aniztasun honetan. Bai, zer pentsarazia ematen du, hortan genbiltzala dagoeneko Mirenek ja beso altxatu zian, ez dakit ja taberna batean lanean hasi nahi duen bera etorkizun horri begira xoxa batzuk ateratzeko zu emango dion. Estra, beltzian. Hori da, beltzian, zeo zer edo Macroni pare baletxe, zer nahi zen Miren? Tabernan aukera nahiago barraren aurrean egon atzean baino, orduan, beste lan ematea ere beharrezkoa da eta horretan jarraituko dugu. Esan nahi nuena zan, behin
behingoagatik pentsiodunak, iparraldeko eta hegoaldeko pentsiodunak batera aldarrikapen askotan egon direla, ikusi ditugula justu Bidasoaldeko pentsiodunak Pakita bezalakoak Baionan eta Hendaian azkenean borroka bera delako. Ez gaitzatela zenbakiak hainbesten hasi. Egia da, Estatu frantsesean indarren jarriko duten erretreta hegoaldeko betaurrekoekin txollo bat ematen du. 64 urtetan jubilatuko dituzte eta kexatu egiten dira. Ez, urteetan lortutako eskubideetan atzera egiten ari dira Estatu frantsesean ere. Europa osoan, mundu osoan regresio bat dugu eta ezin dugu onartu. Eskubideen urraketa nabarmen badago, horregatik horrelako haserreak, hemengo mobilizazioak ez dira hain indartsuak, baina ez dezagun ahaztu mozaldegiak indarrean jarraitzen duela eta edozein pauso pixka bat ausartago eman ezkero izugarrizko indarrarekin jotzen duela zure kontra estatuak, berriz esaten dute. Eskubideen atzerakada handia dago, bai Estatu frantsesean eta bai Estatu espainolean eta beraz Euskal Herri osoan. Eta txalogarria iruditzen zait berriz esaten dut pentsiodunen borroka. Hego Euskal Herriko pentsiodunak Baionako tren geltokiaren aurrean bere aldarrikapenekin ikustean eretzat oso polita izan zelako. Eta zuek, Pakita, guzti horren inguruan guk esaten dugu, ez da, eta egia da, gogoa, eta esatezu, hau ez da, zuen kontua, egia da, ez da jubilatu eta pensiodunak zareten kontua, denon kontua da. Zuek hori falta motatzen duzu, zuek hurbiltzen zaretenean eta esaten duzu, eta hemen gazteak, gu bezalako gazteak, inkluso gazteagoak zaila dela, hori esaten duzu? Ba hor ere, desberdintasuna ikusten da, Baionan jende gaztea bazen, eta hegoaldean ez dugu asko ikusten. Egia da gu astelehen eguerditan elkartzen gerala eta pentsa dezagun gazteak lanian aizeratela. Bai. Baina manifatan ere ez da jende asko ikusten gaztea. Ja, eta manifak ez dira astelehen eguerditan. Normalian ez. Barrikada gehiago behar dira, Pakita? Edo barrikadak behar dira. Unotako arrazkiak. Berezita esan nahi dut. Aldarrikapena ez, eskakizuna, esan dezagun talde ezberdinei, parlamentua, bestea joan ara ona itxialdia, baina zein da hurrengo urratsa? Nik ez dakit urratsa zein izango den, baina zerbait egin behar dela argi da, esaten nahi gera, behin da berriro gauza bera esaten nahi gera. Duela 5 urte eskatzen zen 1080. Kontuak atera itzazue, 5 urte hauetan bizimodua zenbat igo zaigun. Hasi gaitezen porruan preziotik begiratzen. 1080 behar dugu gaur, ez bihar. Erosmen maila disparatu egin da, 1080 eurorekin. Izugarri. Etxe bizitzak, zuk esan dezuna, oinarrizko produktuak, saskia, oinarrizko produktua, aztutegia, aragi eta arraietaz, horrela hitzein behar da, azken finean, 1080 hitz egiten daunean da porrua. Porruan igoera, hola da kontua. Edo manifatara joaten ez zeraten jende gazte hori etxeatela hartu haindik eta nik ulertzen dut hori, bale. Baina lanian nahi baldin bazerate, etxera joateko denborarik ez duzute otordu egitera, menu batian gelditzen zerate, menua duela 5 urte prezioa zuen eta orain beste prezioa dauka. Hasi gaitezen egunero emakumeak eskubideak ez ditugunak, arrakala hori, oso nabarmena den hori, gu milagruak egin behar izaten ditugu, mirariak egin behar izaten dugu batzutan sosak iristen ez dialako, umeen eskola etzen iristen, eta hori ordaindu nahi duzu, eta bestetik kendu behar duzu, eta jole, prestamua, eta denea iritsi behar izan dugu. Gizon eta emakume, elkarrekin joan behar dugu aurrera. Eta eskubidea jateko eta lo egiteko deno dugu, oinarrizko beharrezko gauza dira, eta etxera joateko denborarik ez duzuten gazte horiek, eta menua jan behar duzuten apresak eta korrika, bihar gu bezala zaudete. Uste gabian iristen da dina. Eta gainera, ez dezagun ahaztu, Euskal Herrian familia askok bizi irauteko Aitona Amonen pentsio horren premia dutela. Aitona Amon asko direla gaur egun, bere seme alabek edo bilobek jateko plater bero bat bermatzeko, bere pentsioa estiratzen dutena eta hori asko batekin jende askorentzat otordu ezberdinak prestatzeko alegin horretan daudenak. Konturatu gaitezen, ongizate
gizarte honetan pobrezia handitzen ari dela, pobrezia horrek batez ere emakume aurpegia duela, izan ama gazte, izan alargun. Pobreziak emakume aurpegia du, pobrezia guk uste baina zabalduagat dago adin ezberdinetan, gure artean haur pobreak daude, pandemiak erakutsi zuen, haur batzuek jangelan ez bazkaltzea zenbaterainoko atzera pausua suposatu zuen bere elikaduran. Egin dezagun zerbait. Pakita, zuk ikusten duzu zure inguruan, zuk esaten duzu, zure egoera kontatu duzu, baina zure inguruan, barkatzen badiazu zure adina esan dezaket? Nik? Bai. 67 urte ditut. 67 marabillosa dago, badakit, pensatu duzuela, esan diot, leno ere. Nire pentsio jubilazioko sinadura 66 urte beten ditun egunean. Zehatzian urte asko ditut, kotizatu gabiak, beharraineko urteak ez ditut izan, 66 urte arte lan egin behar izan dut. Horregatik lehen esaten zenuena, 64, Frantziar Errepublikaren, baina horrek ez du esan nahi gu horiek ongi daudenik, ez? Horiek atzera pausuan dabiltza, eta gu ez goaz ez da atzeraka ere. Goatzean geratu ginean, ja. Gelditu ginen, ez da adin kontua, hau da sistema arazoa da. Eta sistema horretan zuk ikusten dituzu zure inguruan, zuk esan duzu 66 urtekin, gero ikusten dutu. Eta batzutan, nahi grazia egiten diteren mass median indar hori, ez da askotan esaten dugu komunikabideak egiten dutena, batzutan ateratzen dituzte, estatu batutan, Amerikar estatu batutan, 82 urteko gizon bat supermerkatu batean lanean, hori da nahi duguna, eta gero langabezi tasa gazteengan ikeragarri igotzen. Esaten duzu, nora, zuk zure ingurun badezu jendea, baina, adin batetik aurrera eta ezin jubilatu, ezin kotizatu, egoera oso eskaxian bizitzen, badaukazu inguruan denak bezala. Ez da urrutira joan behar, Ez, bizilagunak ditugu. Ondoko atia jo ezkeo auskalo, Kalian ez zaigu gustatzen inori esatia. Larri, ibiltzen garela. Eskakizun zehatzak. Zer eskatuko genieke hautagai edo hautetxe ezberdinei? Egia da, alkateak ardura batzuk izan ditzake, Irunen kasuan. Aldun nagusiak beste batzuk, lehendakariak beste batzuk. Espainiako, ez dakigu lehen ministro presidente delakoari, zer? Non dago ardura edo nola banatu leike edo gora jota hor dago bat? Diputatu nagusia. Horiek ez dira jende normalaren arazotaz jabetzen. Abiadura handiko trenarekin atzoa Urkullu burrukan zebilen. Kontxo, ez da hobe izango inguruko trenak egokitzia eta hainbeste diru hor sartzia hori da nahi duena? Ni neuke gaztetasun honetatik, naroa baino gazteagoa naizelako. Hau iragarkien tartea da, ez. Perka bat eman nahi didalako, ez baina egia da, ez baina. Ez dakit, zena ez esatea, lehenik eta behin eskerrak ez hona etortzatik, gazteak deitzagatik behin eta berriz, ze hori ja gutxitan gertatzen zaigu. Maikia, etzeateo hartzen, ze gazte eta ze politia zaudeten. Ni orain konturatzen naiz. Hau astero hemen. Pakita, hala ere falta motatzen duzu erizain lana? Ez. Oso gustura egin dut, benetan, Oso. Baina, bada garaia deskansatzeko eta zuen bizitza egiteko. Lan asko egin dut, eta nik esnia partitzen urte asko egin ditut, horregatik kotizatu gabe dauden urte asko, sosak etxera, xintxo. Gero egila da, ezkonduta gero ere lan egin du nik, eta etxera eraman ditut sosak aski txintxo. Hor dao soldata arrakalaren zati bat ere, ze emakumeak sosak eramaten ditu ez du kotizatzen, baina gero banatzen geranian erdi bana da. Eta bar luze bat esango nuke. Eta bar luze bat, eta ez daki zergatik, batean gero eta gehiago aserretzen gara. Horrelako eta hitz egiten nola gertatzen diran gauzak historikoki. Beste behin ere, emakumeentzat Pakita hasieran hasi da, porrokan bizi guztia eta esan du, ez. Entzun duzu ez da, Etxebarri baserrian, dagoeneko lezon, esne ematen bai, zuek, esne fresko hori edaten zen gehiagotan gonbidatu behar dezu naroa. Hoi da, hemen, barkatu Pakita, baino ja etorriko zea, uste, nahi baino gehiagotan. Ez, kamarak etzaizki gustatzen. Lasai, etorriko zea igual eta. Hortxe, 1080 gaur, ez 2027an, Pakita, 1000 esker, muxorralde bat. Eta
Mikel Laboa esaten dugunean, gure mitoa, gizon maitatua, Euskal Herriko oinarrietako bat, Mikel Laboa. Lekeitioak zeinek ez ditu gogoan, lekeitio guzti horiek, ez dut abestuko, Ekine eta Mirenek parri egingo diotelako berriz ere. Baina, en fin, Mikel Laboa. Baina, Mikel Laboa ezagutzen ez duenak, euskaraz ez dakienak, ulertzen ez duenak, ze, atxekin ze. Balkarrek esan du, guk emango dizu konponbidea. Eta hoxe? liburuaren egileak, Unai Iturriaga, Joseba Larratxe eta Arkaitzkano. Eta hemen bi ama pontekoak, esan lehizke diela, liburu hau gauzatzen eta lagundu dutenak, besteak beste, Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura zuzendaria, Miren Ibarluzea, eta Mikel Laboa katedraderen zuzendaria Amaia Elizalde. Bueno, eta liburuaz zer esan, lehenengo eta behin, orain dela hilabete batzuk argitaratu genuen Ni ez naiz Mikel Laboa liburuaren itzulpena dela. Eta ez nuke aipatu gabe ere utzi nahi, lan hau itzulpena ere, hainbat erakunden parte hartzearen laguntzarekin egin dela, ezta? Liburua ederra izateaz gain, ilustrazio eta hitzen arteko lotura eta jolasa inoiz baino gehiago, ederrak dirala eta oso fin eta doi egindako lana dela. Nik ikusten dut hau preferenteko futbolari batek ikusten dut moduan Championseko partidu bat. Bizitzan momentu batzutan agian ezin diozu hainbeste denbora eskaini proiektu bati, momentu vitalak, pixka bat, izarrak alineatu behar dira, Kasiopea alineatu behar da. Gero Arkaitzek dio hau ezin dela animaziozko film bat bihurtu, baina nik uste dut, Josebak nahiko lukela. Ez, hau komiki bat da. Baina, Moebius ere, animatu zen. Hau komiki bat da, hau horrela ezingo zen demagun animaziozko pelikula bat izan. Egin beharko zen moldatu. Norbait animatzen bali mara, nien kantau. Ez, baina, kazetarientzako eta ezakit ikusiko zentuzten, baina egin ditugu pare bat bideo book trailer deitzen zaienak, eta jolastu dugu pixko bat animazioaren munduarekin. Ez da ezer animatua, baina musika eta irudia pixka bat mugitzen lortzen duzu efektu hori, eta da, esken finean, lehenago zaten izuena, komiki honek pena ez daukana, dela musika, eta gutxienez bada bi pasartetxotan bideoiek badaude YouTubeen bilatzen momentu zute errexarkituko dituzu. Ez dauka musikari, baina entzuten da. Bai. Hau da, mugimenduen bidez, koloren bidez. Nik ez dut nahi ireki eta musika egingo duen komikirik. Uste dut, Laboa bai izan dela segurazko error radikaletik kanpo, euskal kantaririk, nola baita esan da, euskararen bestaldera. Gaztelera nagusiki, frantzesaren kasuan ez dakitzen bat, gehien iritsi den kantarietako bat, eta behar bada lotura daukalen Arkaitzek esandako Laboerarekin edo bere alderdi esperimentalarekin. Eta nire dauka jakin minitzela. Ikusi dezagun, ez? Beste aldean badagoen, ikusten dut, badaudela Laboa zaleak. Ez euskaldunak edo erabat euskaldunak ez direnak. Hori da bat, eta bestea da, hau ja interes edo jakimin personala da, Laboaz ezer ez dakienak, nola bizi duen historio hau. Gure asmoa, bazen, Laboa ezagutzen ez duenak ere, hasi eta buka historio bat eukitzea eskuen azten. Narko baba, ni 8,
ni gehiagik nahi nado nobiaiko nada behar bidei nahi dauki. Lari, laro, hori ari ginen, lekeitioak esaten, nire tonu ez da ona, eki ausartzen zera? Botatu, bere ere. Nari, naro, nano, nari. Hori bai, baina... Sagar gorriak dilin. Baina, zenbat aldiz, transgresoria ez egiz, baina, lekeitioak entzun eta bestu, Experimentala, baina... Experimental zoragarria. Saiatzen ari nintzen... doinu ateratzen, baina ez diz demorarik eman. Ez izan bara eman. Kontua da, bere gara... Oain, a ber. Bueno, horixe entzun dezue, ez dugu egingo. Ez dugu egingo. Ni bintzat ez egingo. Bueno, esan dako Mikel gaztetan. Gero, bueno, atxondu zen eta beste ez, ahotsa ere aldatzen joan zitzaion, baina hasierako diskoak dira, lekeitiokoak, gainero dira. Niri bintzat, azala... Egitea, baina egia da, heldutzen direnean, abeslariak ere ze tono desberdinak hartzen dihoazen, normala da bezala. Begira bitxora jape. Gure ama andereñoa izaki, azken urte mordoska, musika irakasle gisa pasa zituen Donostian, Zuaizti eskola lehen. Lehenean ezagutu genuen bere ikasle bat. La Arboleda zen Franco garaian, eta Zuaizti gaur egun eskola publikoa, eta bertan, esan dezagun, euskaldunak ez dien familia askotako seme-alabak, eta orduan Mikel Laboa, ez? Nola, eta esaten zuen, zeuela ejitu komunitateko mutil bat bereziki esaten ziola, bueno, Carmele, y hoy, ¿qué vamos a escuchar? Al viejo. Toma, bai, eta ikaragarri gustatzen asko iristen zitzaiela aurrei ere, el viejo deitzen zioten. Claro, lekeitio hauek sortzen diren garaian gazte, baina gerora ez, el viejo... Bueno, komiki honek izan dezake bere ibilbidea. Izan dezake bere ibilbidea, ez da? Hori esatera ni Juan? Interesgarria da, ez? Egia da, euskal hiztunontzat, euskaldunontzat orokorrean mito bat dela, baina, bueno, hemendikan kanpo eta hemengo euskaldun ez direnentzat, oso ez ezaguna, eta gainera, ez dira alperrik, bere eriotzatik urte batzu pasa, beste musika batzuek sartu dira, entzuten dira irratean, eta gutxigo entzuten dira garai bateko, ez, izen handi horiek, eta orduan, bueno, askorentzat ez ezaguna da, eta Mikel Laboak izugarri esperimentatu zuen musikan, gure himnorik garrantzitsuena beak egin zituen, nork ez du abestu, hemendik kanpo ahots txarra eduki arren, edo belarri, oraindik okerrago eduki arren txoriak txori, esplikatzeko herri bat ginala, askatasuna nahi genuen herri bat gerala, zeinek ez du txoria txori abestu, eta letra ahalik eta zuzenen itzuli. Letra horrek asko esaten dulako, amaitasun inkondizionalak, eta herri honen askatasun egarria. Badira esaten dutenak izan barko litzatekela gure herriko ere serki, ez da? Hori da. Baina osoagoa ere eskertuko nuke. Ikusi mendizaleak oso sakona da, baita ere. Norreiagoka. Eta lehendakariak txistuekin erresago joko luke. Itxasoko olatuek, beste bat izan daiteke. Proposatzagatik. Baina hori dala Mikel Laboa, guretzat, hori dena lortu duena, eta ongi dagoela, bera erakuste, bea zer izan dan, guretzat zer izan dan, zer egin duen eta horrela esplikatzeko, zerbait oso erresa, komiki baten bitartez, jendeari ez gazteleraz helaraztea, nik uste dut, badala egin beharreko zerbait. Bueno, en fin, badakizu Arkaitzkano, Unai Iturriaga eta Joseba Larratxe izan da, galdera gehiago egin behar, hauetxek. Unkitzen zaituen Laboaren abesti bat. Gaberako aterbea. Sorterriko koblak. Bat. Ezakit 6 disko osorik. Bat esan bida. Lizardi. Mikel Laboa nola deskribatuko zenuke iruditzetan? Txori, saltari, totemikoa. Jostaria, ausarta, austura egilea. Ezakit, iruditzetan. Handia,
txikia eta ez dago. Eta zein izango zenuke dela laboaren azpegirik esanguratzuena? Jo, eske hain poliedrikoa da. Eta orduan oso zaila da. Bat aukeratzen, eta uste dut bere ezaugarria hori dela, ez? Poliedro, adibidez. Begirada, bikingo begirada zeukan. Ahotsa, izan baldin baiteke azpegi bat hori. Nolako umorea zeukan zure ustez Mikel Lauak 3 hitzetan? Eske askotan aipatu da hitza da, baina da niretzako zen, esango dut bat berria. Esan diteke laburrian, zirtolaria, surrealista. Bihurria, jostaria eta zirtolaria. Tabernako jakintzu batena. Enabil esaten barra hartzeko moskor batena, Ez da hori asmoa. Jende bat egoten dana begiratzen duena eta bapatean hitz egin, ez? Eta horre egon da, eta esandako hori harrigarria da, ez dakit iruditzetan ezin dut esan hori. Euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta pantailetan euskara. Euskaraz herri gara, euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta pantailetan euskara. Hoxe, ez da, pantailak euskaraz 2 urte dagoeneko ekimenak, eta hementxe atera duten bideoklipa, baino ez da soilik 2 urteko ekimena, ez da soilik pantailak euskaraz eskatzea, baizik eta dagoen errealitate bat eta aldarrikapen historiko bat. Maider Galardi sartu zera bitartean, hemen, kaixo ongi etorri. Eskerrik asko. Eskatzen duguna, pantailak euskaraz, ez da? Bai, hori 2 urteko ibilbidea duen egitasmoa da, eta egia da ordutik, agian igual lehenago etzeon aldarri bat mahai gainean jarri dela, inkluso jarri dela Espainiako Kongresuan aterazan lege hori ere ez, 10% gutxienez izan behartzun estatuko beste hizkuntza batzuetara itzulia. Kontua da, ze hizkuntzetan, plataformak ze hizkuntzetan eskaintzen duten euskeraren presentzia oso txikia da. Eta egia da horrari direla burrukan, bai azpidatziak ia debalde idazten dituztenak, Euskal Encoundings sarean badago, euskeraz ikusi ahal izateko pelikulak, ikusi ahal izateko seriak, baina dena esango dugu muxutruk eta lan voluntarioa. Eta Ipar Euskal Herrian zer esanik ez, Nafarroan orain dela gutxi arte problema genitun ez, ETV3 ikusteko eta marrazki bizidunak ikusteko, beraz zoritxarrez bide luzea aurre ikusten diot egitasmo honi. Bai, ez da luze irango dugula, zuk esan bezala asko dalako eta asko erortzen garelako voluntarismo hortan, ez dago xoxik hori babestuko duenik, miren. Bai, balde batetik salagarria da. Ez egotea, erakundeen aldetik borondate politikoa hori egiteko, eta ez dezaguna ahaztu oraindik ere hizkuntza gutxitu bat eta zari garela, zati badaude gero moderno batzuek esatutena, ez honena da filmak hizkuntza originalean ikusi eta azpitituluekin ikustea belarria horrela jartzen delako, eta ez da gizar. Baina, hizkuntza gutxitu bat eta zaigea behar du trataera berezitu bat, eta oso larria da. Azpititula jartzen dituzten horiek ere borondatez ibiltzea. Haiko raipamen bat egin nahiko nuke pixka gaiztotuta eta atza pixka sartzera. Zer gertatu ote den edo nolare azkenan markadetan. Segia da, euskal bikoizketa industria desagertu egin dela. Eta batek desmantelatu egin du. Eta hori, deigarria da benetan, Euskal Irrati Telebista kate publikoak Madrilen lehen lizentziak eman zituen garai hartan horren aldeko apostu egiten hasi zelako. Bitarte edo bide horretan hor zerbait gertatu da eta bikoizketan aritu diren profesionalen kaleratzea. Egon bat zeudelako hori da. Egon bat zeudelako. Nik behin eta berriz, gero esaten diaten nahiko 90era naizela egia da. Ez genin 90era naiz, garai horretan konsumitu nuelako euskarazko telebista. Izarretako gerra ikusi genuen, Dragoi Bola ezaguna, baina bat zeuden gazteak telesaila garai hartan erresuma batut izatorrena beste hainbat, ezta? Eta mirenek diona. Azpidatziena gauza oso interesgarria eta adimen artifizialaren bidetik iritsi gara puntu horretara.
baina bikoiztuta dagoena, nor daki frantsesez? Pelikula bat jatorrizko bertsioan ikusteko, nor daki ingelesez maila horretan, alemanez, igualdit. Eta goazen begiratzera, Eskoazia, Gales, Europa iparraldeko hizkuntza txikiagoen telebistetan. 6 hizkuntzatan ekoizten da. Bai fikzioa, telesailak eta 6 hizkuntzatan bikoizten da, ez da. Horrere, atera da, besteak beste Ataka irati filmarekin, euskeraz dana, eskerrak euskeraz dana, eta, bueno, ja, aprobetxatzen dut esateko pelikula zoragarria, baina azpidatziak gazteleraz, eta horregon da, kritika sakon bat, esaten, nola, nik eskubidea daukat soilik euskeraz, eta ez azpidatzia izatea, Maider? Nik uste hor badagola zegoratzen naiz Alkarrasekin, Carla Simonena ere katalanez dan, eta azpidatziak espainolez dituna, uste, antzeko polemika bat gertatu zela Katalunian ere, eta garai hortan, nik ez dut Paul Urquijo entzun honi buruzko azalpenak ematen, baina garai hartan Carla Simonek bai esan zuen, azkenen distribuidoraren kontu bat dela, ezakit zenbateraino zuzendariak edo pelikularen ekipoak hautatu dezakeen azpidatziekin jarri edo ez uste erabaki hori oraindik eta potologoa dela, baina bai azpimarratzekoa iruditzen zait, estatuko pelikula ikusienetako bat izaten jarraitzen dula oraindik iratik eta orain arte euskeraz egin den eta gehien ikusi den pelikula dela orduan. Historiako takila handiena batzen ari dana. Ze importantea euskeraz ere ari ginen azpidatziez eta bikoizpenaz hitz egiten, ze bere garaian ere greba pila bat egin zituzten bikoizlariek, ez orain dela hainbeste. Oraindik Twitter kontu badagoela uste dut. Eta funtzionatzen du. Eta alare, ze importantea izaten segitzen duen egitea euskeraz, hau da, sortzea euskeraz, ez? Eta hor, jakina lehenea aipatu duzuen bezala, borondate politikoa. Eta finantzaketa Eta plano ezberdinak daude eta guztiak bultza behar dira. Ezinbestekoa da euskal sorkuntza orokorrean sustatzea. Eta euskal sortzaileak hor daude eta behar dituzte. Medioak behar dituzte bere lana egiteko. Ezinbestekoa da gure aurrak euskeraz edukializatea, kontsumitzea. Eta euskarazko telebistak izatea ere. Baina, eta horretarako dago 11. Baina, ez dezaguna ahaztu gure aurrek dagoeneko jauzia egin dutela. Telebista atzean utzi eta bestelako bide batzuk erabiltzen dituztela aisialdirako. Beraz, behar ditugu aurrentzako sare sozialetan, TikToken, ez dakiz zer, sortuko duten euskarazko materiala behar dugu. Zatek aurrek dagoeneko jauzi hori emana dute. Baina gero behar dugu baita ere, ematen du berriz ere atzera egin dugula, euskara bakarrik dela txakurra eta aurrentzako hizkuntza bat. Bai, ETB badauka euskeraz bikoiztutako ETB 3 kate oso bat. Eta aurrak ez garenok, eta hizkuntzak ez dakizkigunok, edo ez gutxienez eroso ulertzeko moduan serie bat, gazteleraz ikustera kondenatuta gaude, ez dugu horretan inolako inbertsiorik merezi? Plano ezberdinetan asko dago egiteko hori. Plano ezberdinetan esan duguna. Euskal sorkuntza bultzatu behar dugula, baina ni ekinarekin bat natorre, nik berriro ikusiko nuke gazteak. Zikina. Horrek garai oso bat egin zuen. Hori beste aldarrikapen bat hemendik, ez da gurea, ez digute kasundirik egingo, baina ETB-ri. Bota itzazue, jarri itzazue sarean guztien eskura garai batean eman zen dituzten euskerazko 1000 marrazki bizidun serie eta pelikulak. Sarean eta pantailetan. Eta pantailetan, baina gutxienez... Gauza publikoa, zerritzu publikoa. Baina gutxienez nahi eran ikusi alizateko, zate, seguru naztuketanik ez genuke gauza bera aukeratuko, beraz... Horretarako dago programazioa bat 24 ordukoa. Baina goizeko lautan miren ez zaizu importa. Bai, jarri berri. Bueno, jarri, ni bi gauza bakarrikan, gazteak eta gale, hori ezinbestekoa. Beno, en fin, honekin batera, orain euskeraren inguruan hitz egiten ari garala eta sortze kontonetan, zazpigarren inkesta soziolinguistiko aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak eta 1980tik ona euskarak izan duen joera iraunkorra nabarmendu du, alegia, ondo.
Maider. Ez dakit nola eman hasiera honi, arraro egiten zait. Gaztena delako, esan edo. Bai, hori da, gaztena delako. Zuetaz ari da, Nik uste egurra emango diazuela niri ere, gaztea eta lasartearra izan da, eta oso barruan dakatenez lasartek euskerarekiko edukidun bilakaera goranzkoa. Iruditzen zaizkit adierazgarriak datuak eta adierazgarriak onera, beste gauza bat da, atera diren emaitzekin gero zer egiten duten. Esate baterako, Araba izan da, Euskal Autonomia Erkidegotik 3 lurraldeetan euskeraren erabilera gehien igo den lurraldea. Eta hala ere jarraitzen dugu periferiako euskaldunak direla esate. Euneko uste dut elkarrezketatu edo galdekatu dituzten euneko 70-ek, euneko 70 ados dago administrazio publikoan euskera eskatzearekin. Orduan hemen desfas bat dago, ez? Esan aigea, azkeneko asteetan errepasoa egiten epaibideetan dauden euskeraren ezagutza eskatzen duten lanpostuen historia horrekin, eta aldi beren, esango dugu, Autonomia Erkidegoko gizartea ados dagoela euskera maila erakutsi behar izatearekin administrazio publikoan lan egiteko. Ezagite, euskerarekiko ezagutza edo atxikimendua badutela adierazten dute hainbat eta hainbat pertsonek inkesta horretan, ez da bakarrik erabilera inkesta bat, eta alderantziz ez zaizkigu errestasunak ematen egunerokoan euskaraz egin ahal izateko. Beraz, esan nahi detena da, datuek erakusten dute badela gizarteak baduela norabait euskararekiko atxikimendu bat orain dela urte batzuk ez zeukana, inkluso Tolosan adibidez ez, 50%ko langa pasatu du, Euskal Hiztunen 50%ko langa pasatu du, naiz eta Tolosa pentsatzen dugu oso euskalduna dela, datu esanguratsua dira eta azpimarratzeko datuak badira, baina gero gizartearen borondatea ez doa bat administrazioak edo instituzioa jarri beharko lituzketen erreztasunekin. Hori da pixka bat nire kritika. Lehengoan inguru batean egon itzan honen inguruan hitz egiten zana administrazioak euskararekiko jokatu du behartzen paperaz eta orain ikusten ari garan auzitegietan dagoen hori ez da. Badatoz auzi gehiago, ja dagoeneko errenka handia dago eta auzi gehiago datoz euskararen arira. Eta hor hitz egin zuten kontzeptu batez nahi kurioso irutu zitzana, zan desobedientzia zibila, alegia, desobedientzia zibila euskararekiko. Nik administrazioan egiten dut lan, ez dut gazteleraz hitz egingo. Eta ez hitz egitea gazteleraz, eta hartatzea jende guztia euskaraz, alegia, gu askotan joaten geran bezala eta ya lo siento, eske no sé, esaten digutenean da. Bueno, vale, ez. Baizik eta administrariak esateko, ez? Nik euskaraz bakarrik itzen goet desobedientzia zibila, ez da? Plan horretan elitzak txarra ere, ez dakit oso utopikoa ote den, gu utopikoak esaten zan, ez da? Balitek ez ezaguna aztu behartuta gaudela, bai estatu Espainiarrean eta bai frantsesean bertako hizkuntza jakitera eta erabiltzeko, inor ezin duzu esan, ez, nik ez dut erabiliko, ez dutelako nahi, administrazioan hori berez ez dago, eskatu dezakezu, reklamatu dezakezu eskubide gisa, baina ezagutzera behartuta zaude legez. Neri inkesta honen emaitzaren irakurketa iruditu zait, izugarri positibo izan nahi horrek ridikulizatu egin duela zetik. Egia da, oinarri oso txikia zuen tokietan izugarri haunditu dela, ez dela asko behar haunditzeko. Orduan, abia puntua oso bajoa den tokietan honeaino igo bada, esponentziala da igoera hori 30 urtetan, baina aldiz arnaz guneetan gertatzen ari dena justu kontrakoa da, erabilera jetxi da beldurtzeko moduan. Herri euskaldunetan UEMako kide diren herrietan erabilera izugarri jaisten ari da eta horrek bidea erakusten du. Gauza bada, galdetzen dizutenean,
ez, zea txikimendu maila duzun, esatea, bai, nik euskara asko maite dut, eta ez da gizar, baina gero arnasguneetan erabilerak atzera egiten baldin badu, hori niretzako bada alarma guztiak pizteko kontu bat. Eta uste dut ezin dela irakurketa, eta ez dut kentzen, ez dut kentzen Gasteiz batean, ez dezaguna aztuan dagoela Eusko Jaurlaritza eta funtzionario pila bat dagoela torrela, 81tik ona euskal hiztunak izugarri izanak. Baina niri berriz alarma izugarria pizten dit, ni Hondarribian bizi naiz, ezagutza maila oso handia duen herri bat, eta eskolako patioetan euskara erabilera, beldurtzekoa da. Dagoeneko, ez da arraroa ikasle batek, irakasle bati, D ereduko ikastetxe batean, irakasle bati gazteleraz zuzentzea. Oia, ez da arraroa, garai batean eskandalu bat zen, eta hoi ez da arraroa, orduan, atzera pauso handiak uste dut ematen ari direla, eta berriz diot, hizkuntza gutxitua dela ezin da ahaztu, eta behar duela neurri bereziak gutxitua den neurrian. Eta alderantziz, euskal hiztunen erdia erdalguneetan bizi da gaur egun, orduan egia da ikusi patxada gehiokin aztertu beharko litzatekeela, arnasgunetan gertatzen ari dena eta aldi berean erdalguneetan gertatzen ari den gorakada, ni erdal hiztuna den herri batekoa izan da, asko pozten hauen datua da, adibidez. Bai, eta gauza guztietan bezalaxe, datu ekonomikoak ateratzeare interesgarria delako, non inbertitzen den, zertan eta zer nolako emaitzak ematen dituen guztia ez baita. Euskaraldiaren emaitza izan, klusterrak ateratako datuen atzean, urte askotako ahalegina bolondres lan handia dagoelako, eta oraindik ere, diru publikoaren banaketa eta erabilera hori aztertzeko dagoelako, euskaraz bizializateko, euskaldundu nahi duenari ere bideak zabaltzeko eta abar luze bat. Tartean, euskarazko hedabideen egoerare aintzat hartu beharrekoa. Bukatu da nire titularra. Hortxe, baina gustatu zait, azkeneko puntuazio hori. Eta badakizu esan dugu, auziak ere bidean datozte, eta besteak beste ere Ipar Euskal Herrian, gure egoera eskasagoa da, Ipar Euskal Herrian ere eskasagoa azterketak ere euskaraz egiteko bere eskubideen defentsan, lanean diardutelako. Pentsa, azterketak egin nahi dituztela aldarrikatu eta aldarrikatu. Baina Ipar Euskal Herriko diat brometan nago, badakizu asko maite gehala. Hauxe, bere entzako abesti bat animo. Opa.
bizi bagara, euskara pantailetara, eta pantailetan euskara. Beno, eta zenbat kontu txiki egin ditugu gaur saioan zehar, eta orain, betiko galdera, zuen finantza kontuak zer moduz? Alegia, xoxak? Ez nago harrapatu dira, orain Credit Suizen krisiak ez nago harrapatu. Nire diruak ez nitun banku horretan sartuak. Bueno, txantxa bat dirudi, ematen du larriena hori dela, eta bitartean badugu jendea ez daukana hilabetea bukatzeko aina, beraz, bueno, broma gutxi. Egunero burtsa gora, burtsa bera, zenbat ordaindu, zenbat ez ordaindu, hemen erori dala, hemengo kurba, agian gauza gehiegi ez ditugu ulertzen. Ulertzen duguna da, hilabete hasieran edo amaieran, hipoteka hori ordaintzen zenuna 428 euro, orain 642 ordaintzen dituzula. Tak, ez da Maider? Bueno, nahi hipotekarako ere etzait iristen hor. Nahiko ala ikusten platanoak zenbat igotzen dian, ze inflazioa ere hor dago. Nik uste dena batera lertu dela, hasieran gasolina azala, gero, ez, ematen du pixkanaka prestatzen ari ginela datorrenerako, eta naiz eta orain erreskate hau egon azkeneko momentuan, Europako burtsak ez mugitzeko, eta naiz eta Joe Biden ere atea dan, Silicon Valleyko bankuaren porrotak edo ez dula ekarriko Lehman Brothersek ekarri zuen krisi finantziario hori esaten, eta naiz eta ematen duen frenoa jartzen ari diala, nire sensazioa da nolabait, ez? Oain dela hilabete batzutatik, aigala estutzen, eta 2008ko zea horrek, krisi horrek harrapatu banindun 13 urtekin, eta ez hor nintzen asko enteratzen, oain 15 urte geroago beldurra hundia emate egia esan. Leheno gehiago sufritu zuten zure gurasoek, orain guantzuk sufritu beharko duzu. Hipotekak, lehen esan dugu, Pakita izan dugu hemen pentsioduna, Pakita eta Pakitak esate zigun, porruaren prezioa zenbat igodan, ze esan dezunazuk ere orain platanoa, hori da, eguneroko gure zuloa, hori da. Bai, zuloa, porrua, platanoa, ez dakite oso ondo zertaz ari garen egiten dezu. Bai, ez dakite ze puntutan gauden. Nire titularra, behintzat kontu honetan, badakit eta denbora gutxi gaukagula, aizue, geure finantza erakundeak aurrezki kutxak non daude, nork privatizatu, beste hau eta beste esan edut, nola da posible mundu mailako auskalotze puntuatako txoriburu batek hartutako erabaki bat edo beste auskalo zerk eraginda zenolako hekatombe eragiten duen. Eta horrek zer uzten du agerian? Geure etxeetako hipoteketan halako eragina baldin badu, munduaren beste puntan gaizki hartutako erabaki batek zeinen esku hauden eta zein egoera aulean. Hori bai, Credit Suisse aipatu duzu, 9.000 milioi euro puskeria bada, hori da sartu duena Suitzako gobernuak, baina erreskateak hemen ere izan dira, baina diru hori nork itzuli du, inork ez. Poltsa edo zulo beltzera sartu, eta mundu kuantikora dijoa, diru publikoa, beste behin ere. Auta gero eta gainera horrela egiten dunean denak begiratu diogu pantailari esaten zer dijoa ba. Eta nik analisis sakonarekin amaitzeko eta jada agurre eman behar dizuedalako galdera bat. Ni naiz bakarra Credit Suisse entzutean Petit Suisse pentsatzen detena? Ez zera bakarra. Pozen naiz, pentsatzen hon eretara jada inflazioa baino okerrago zebilelan. Txiste ekonomikoa, oso txarra. Bueno, kuadrilla. Joseba Barandiaran atzean utzi du gaur Narro Iturrik. Atzean utzi dut, jode, gizajo ere. Bueno, eta ekine, 1000 esker hirukote pixka bat astekoa. Gertatzen ari danaz baitze egiten dugulako, lotxi gabe, eta zuei beti, espero konpainian, plazerra, zuekin orain emakume ardatz, ez galdu, ondo izan. Eta gaur gurean emakume oso jatorra eta ezagutzeko gogo asko daukaguna. Olaia Urtiaga Etxeberria. Kaixo? Kaixo. Bueno, esan dut zure ahotsa
oso entzuna dugu, oso ezaguna dugu jada Euskal etxeetan, Euskadi irratiko esataria zara, urte luzez dagoeneko kazetaria, emakumea, zenbat gauza denak batera hitz egingo ditugunak lasai-lasai, baina lehenengo has gaitezen egunerokotasunarekin. Bai pasa saioa egiten duzu, horregatikan orain ni isiltzen naizenean jendeak entzungo zaitu eta esango du, bai, entzuten dut, 3 orduko saioa egunero. Bai, egunero, astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 4:00 7:00 bai pasa, denetarik jorratzen dugu eta oso gustora, esan dagoeneko 4. denboraldia da, 3 urte. Eta momentu batzutan diot, bizitza oso bat dirudi, gero oso gutxi dela iruditzen zait, baina oso gustora esan. Atzera begiratzen dezunean, ez banaiz okar, oraintxe esan dezula 3 urte, pandemia garaia bete-betean. 2008 urtarrilean hasi ginen. Urtarrilean. Eta askotan gure artean broma hori ere egiten dugu, bypassak soilik izan zuen urtebete normal. Ze hasi eta Zaldibarreko tragedia etorri zen, handik pare bat, hilabetera, pandemia. Eta orduan ez dugu eduki horrela hilabete lasai horietako bat. Lanean, normal. Bai, pandemian baita ere, egunero 3 ordu, bakoitza bere etxetik. Nik egia esan zortea izan nuen, estudiotara joteko aukera izan nuen, orduan nire itxialdi hura erdibideko zerbait izan zen. Eramangarriagoa. Bai, askoz eramangarriagoa, bai. Eta esaiazu, Olaia, konta iguzu pixka batzutaz, beti mikroaren atzean, entzuten zaitu, zure ahotsa bai. Zure aurpegia ere, bai, hasi zinean telebistan ere, ez da gainera aurretik esaten zen idan, Badirudi jende guztiak esaten diala telebistara bueltatzeko berriro, zergatik? Begira, nik 2000 urtean lizentziatu nintzen, beraz, badira 20 urte luze. Eta bai, orduan Teledonostin hasi nintzen praktiketan, eta egia esan estudio hauetara etorri naizenen horrelako ilusioa egin dize. Hemen oso gertu zegoen Teledonosti orduan. Eta han 3-4 urte eman dituen, eta gero hasi ginen ETB-en eta ibilbidea ordutik, eta egia da beti ibilbidea telebistan egin nuela. Nik ez nuen erabaki ez telebistan lan egitea, ez gero irratian lan egitea. Fakultatean praktikak egin dituzu eta bai, eta telebistan atera ziren praktikak orduan, nik Deustun ikasi nuelako, eta Teledonostik egoitza mentzuen eta praktikaldi asko eskaintzen zituen, orduan uda hartan Teledonostin hasi nintzen, Teledonostin Tito Irazustarekin hasi nintzen, orduan Realaren programan besteak beste, bakizue, telebista lokaletan denetarik egiten zenuen. Eta gero, telebistan bai 4 urte, eta orduan ETB-rako deialdi bat atera zen, han ere hartu ninduten, eta gero irratirako saltoa plazatera nolako izan zen, oposadak eta bidez. Orduan, niri kazetari izatea gustatzen zait, eta horregatik galdera egiten didatenean, beti dira, telebista, irratia, prentsa, net, tokatzen dena, ez? Baina kazetari izateko aukera baldin badut, hori da niri gustatzen zaidana. Zena, bokazioa, txikitatik? Txikitatik, beti esaten dut nik ez dudala horrelako historia politorietako bat, ez? Jendeak esaten duelako, bai, nik nire gurasoi informatiboa egiten nian etxean. Nik ez, hori ez nuen egiten. Baina nire gurasoi eta nire gertuko galdetzen badiezu, beti esango dizute, beti galdera asko egin ditudan pertsona izan naizela. Eta historioa kontatzea asko gustatu zaidana. Beraz, bai, kazetari zena bai, baina txikitan nik ez nuen kazetari hitza erabiltzen. Niri hitz egitea gustatzen zaidan, eta ikastolako txostenetan beti oso berritsua da, hori beti jartzen zuen. Eta gero esatezu, benetan lortu dezaket honengatikan ordaintzea? Bai. Nik hori inbertet. Galderak egiteagatik ordaintzea? Niretzat hori da, nire ametsa. Irratia ikusita, irratira paso hori egin zenuen, plaza aterata gero, 4. denboraldia, 3 urte. Nola ikusten duzu? Egun irratia, Euskadi irratiak ikusten dugu, entzule aldetik, badukazue kopuru txukuna. Nik uste dut gainera Euskadi irratia maitea dela herri honetan, ez da? Nola ikusten duzu? Egia esan, oso gertukoak garela sentitzen dugu, bereziki Gipuzkoan, ni Donostiarra naizelako, eta orduan hori da nire realitatea. Baina bai, ez, Euskadi irratia beti nik uste etxetan gertuko edabide hori bezala, ez, sentitzen da, Euskalduna euskara beti asko aldarrikatu duen edabidea. Eta nik irratia, beti ditugu zalantza horiek, ez, zin izango da gure etorkizuna, irratiak horrela jarraituko du, nik argi dut irratia gaur egun ezagutzen dugun bezala ez dela izango gure etorkizuneko errealitatea, baina dagoeneko ez delako ere gure gurasoek ezagutu zuten irratiura, edo guk duela 10 urte ezagutzen genuen irratia, irrati linealak dagoeneko
bueno, iraultza bat bizi du eta iraultza horretan gabiltza, baina nik uste jendeak beti istorioak entzutea behar duela, eta gu horretan ibiltzen gara. Sekuraka dagoen orain podcastetan eta ze fenomeno, bueno, ez orain bakarrekan, orain dela ja denboratxo, baina guzti horrek ez da zein derra duen. Nik uste horrek ematen digula guri itxaropena, ez? Azkenean diozu, bueno, formatu batean edo bestean jendeak entzun nahi du, eta lanera bidean ordu asko ematen ditugu, lantokietan ere jendeak ordu asko ematen ditu, eta konpainia hori beharrezkoa da. Uste dut gauza kontatzeko moduak hori bai aldatzen doazela eta hortan gabiltzala, ez? Ea nola asmatu, publiko guztietara iristeko erronka hori dugu azkenean egunerokoan. Baina nik uste, bai, jendeak hori lehen esaten dizun, ez? Historiak entzuteko gogoa du, beharra du, eta hori da, niretzat irrategintza, ez? Horgatik askotan, Erasma Batuan edo dagoeneko ez da irratia ere deitzen, soinua deitzen da, eta, bueno, hor gabiltza. Ja, beti ikasten. Baina zuk esaten duzuna hori egia da, agian telebista badana edo egunkari badana, egunkariak, lehenik eta behin erosi egin behar da. Jende askorentzat ere papera ikusten dugu, ze gainbera daukan, hori ere pena da, agian ni paperezkoa naizelako, baina hori pena da. Telebistaren aurrean egon egin bertzara, eta irrateak lagundu egiten zaitu. Eta konturatzen baldin bazara, prentxan ere, gaur egun paperean ez, baina digitaletan sartzen zarenean, podcastak ere badaude irratien barruan, eta telebistak ere gero behar bada spin-off antzeko bat egiten du. Soinu bidez podcasta entzungo dugu, programa honen atzean dagoen historia horren inguruan. Orduan, azkenean ez, dena oso likidoa da, eta hedabide guztiak, formatu guztiak nik uste nahastu egin garela. Nahastu zentzu honean, diote, koktelera batean sartuko bagina bezala. Audioak agian magia gehiago du? Ahotsa eta imaginatzea zein dagoen hor, zer ari zaigun kontatzen? Nik uste baietz. Egia da batzuetan magia hori gaur egun ez dela inbeste existitzen, ez? Uztartzen direlako. Kamarak hor daudelako eta digitalean ere gure aurpegia ikusten delako, eta baina lan egiterako momentuan ikuste hor, telebistatik irratira aldaketa egin dugun kazetariok hori oso nabarmen sentitu genuela, ez? Kontatzeko beste modu bat da, orduan jendeak gauzak gehiago imaginatu ditzak eta nik uste horrek sortzen duela magia hori. Elkarrizketak egiten dituzunean ere, askotan sentitzen duzu, intimidade puntu handiago bat ematen duela irratiak, jendeak pribatuagoa dela sentitzen du, edo behintzat kamera horrez dagoenean, ez da hainbeste urduritzen. Eta horrek kimika sortzen du. Zenbatan ditan ez da? Baina hau jende gehiagik ez du entzungo ez da? Bai, edo... Baina ez da nire irudia gertuko, ez? Edo, bai, eta uste dut irratiak hortan laguntzen du. Goxotasun hori ematen duela, ez da? Orain, daramazula bide bat, eta ja urte batzuk daramatzazula, zein izan daiteke gustuen egin dezun proiektu? Azken hau esango zenuke? Esango nuke, azkeneko proiektu honetan naizela ni. Baina formatuak ere ala albidetzen duelako. Nik egia esan, bekadu nintzenean eta behar bada orduan erreportaje gehiago egiten dituen edo, baina gero nire ibilbide guzti informatibotan izan zen. Albistegiak aurkezten, elkarrizketa politikoak egiten, eta orduan hor zure impronta ere ustea ez da... Sorkuntza gutxi. Hori da. Eta bypassak 3 orduko saioa izan da, eta gainera bereziki lehenengo 2 ordutako edukiak nire oso sentitzen ditut, eta kolaboratzaileak aukeratzerakoan ere, eta, nik nire nortasuna sentitzen dudala islatuagoa pasan. Kolaboratzailez ari zarela, eta uste dut orain dela oso aste gutxi, hilabete eskas, irik izan meloi bat edo emakume batzuen aldetik, ez da, sinatu zuten emakume batzuk, esaten, bai edabideetan, azken finean, ze presentzia dagoen kolaboratzaile artean eta edabideetan orokorrean gizonena. Eta ze zaila den emakumeak ikustea edabide horietan, beste iritzi emanez, hor beti daude bizalantza, ez da? Edo lotxatiagoak geran, edo badakigun ez dakigula dena eta ez dugula denataz hitz egin behar, eta gero desberdintasun hori ez da, emakume horiek seinatzen zuten, askotan joaten direnean desberdintasun hori nabaritzen dutela ez da, kolaboratzaile gizona eta baina itxoin, esplikatuko dizut nik. Zuko izan ditu dezu, nabaritu dezu? Nik nabaritu duena da, pasan ez dugula hori egiten. Eta bypassa entzuten duenak badaki, gainera datuak begiratzea besterik ez dago, gure saioan emakume kolaboratzaile dezente gehiago dago gizonezkoak baino.
Eta hori egia da, hori apustu bat izan zen. Eta behar bada realitate hori ikusten genuelako, eta egia da Euskadi Irratian emakumeak entzuten direla. Dezente entzuten dira, esango nuke mediatik gora dagoela. Baina bai pasan lantaldearen gehiengoa ere emakumeak gara, zuzendarian ere bigarrena ere emakumea da, eta saioa egituratzen duzunean ere hori, begirada hori nabari da. Eta kolaboratzaileak izenak bilatzen dituzunean ezinbestean horri begiratzen diozu. Ez duzulako ezberdintasun hori sustatzen duen jendearen parte izan nahi. Eta nik oso argi dut, nire esku dagoen heinean behintzat, emakumeek ahotsa izango dutela bai pasan. Baina egia da, eta batzutan ez zaizu zaila egiten, agian, zuk esaten dezuna, agian lortu dezutelako leku bat non trataera edo modu oso txukunean dalako, baina zuk nabaritu zuk emakume paperetikan eta kazetari zaren einetikan noiz baiten desberdin? Diozu, ni ezberdin tratatu nautela emakume izateagatik. Ezberdin edo zailagoa izatea emakume bat bilatzea, elkarrizketa bat egiteko, zaila izatea mainguru baten emakumearen papera, batzutan dei bat jaso eta eske emakume gutxi ditugu, eta animatuko zinateke, ni ez nijoa generoaren arabera, nijoa balioaren arabera. Ni egia esan, ez naiz maingurutan egon, esango nuke, inoiz. Kazetari bezala, elkarrizketatua bai izan naiz, baina mainguruetan ez. Uste dut, gure gakoa, emakumeak bilatzerako momentuan uste dut kontziliazioak daukala. Arrazoietako bat kontziliazioaren arazoa da. Azkenean gaur egun, oraindik ere, emakumeak gara zaintzaren ardura gure gain hartzen dugunak, eta kolaborazioak eskaintzen dituzunean, arratsaldean askotan izaten da, haurrak jaso behar ditut, gurasoen zaintzaz ere ni arduratzen naiz, eta orduan zaintza kontuak agertzen dira gehiago eta kontziliazio kontuak agertzen dira gehiago. Horregatik, gure apustuetako bat izan zen hasieratik ere, malgutasuna emango diegu, alegia, zure etxetik sartu nahi baduzu, beti, baditugu aukerak ez, soinua denez, lehen esaten genuena, kalidade honez sartu zaitezke zure etxetik, eta malgutasun hori ematen duzunean, jendeari txip hori aldatzen zaio, esatezu, edozein lekutatik sartu zaitezke. 15 minutu izango dira, 10 minutu izango dira, eta horrek gauzak errazten ditu, baina noski erraztasunak eman behar dituzu. Azkenean, ona etorri gure estudiora ordu erdi lehenago, gero beste ordu erdi egongo zara, arratsaldeko 4:00 7:00 ordu horretan jende asko lanetik atera berria, edo lanean oraindik eta ateratzen, eta orduan horrek zailtzen du. Bai, nik uste hori dela. Bai pasa, bukatu ezkero, espero ezagun iraungitze da eta oraindik urrun egotea. Edo behar bada beste batek jarraituko du, hori da, hor dena zikloak dira. Guzu nahi zaitugu. Ondorioz, urrungo proiektua ze gustatuko litzizuk egitea? Begira, nire buruari galdera hori askotan egiten diot, uste dudalako beharrezkoa dela norberak bere buruari galdera hori egitea. Eta ez estankatzea ere. Orain ontanago zer egin nahiko nuke. Eta esango dizut, oraintxe ez dudala oso argi. Bai, 3 orduko saio batek energia asko eskatzen du, eta neke asko eta faktura pasatzen dizu. Azkenean, hortara zaudelako, asteko 7 egunetan. Bereziki programetan lan egiten dugunok badakigu, aktualidadeak bakarrik ez du zure saioa definitzen, eta horrek suposatzen du, une oro gaiak bilatzen egon martzarela, edo zen lekutan zaudela ari zara pentsatzen. Ai, ama, hau elkarrizketa bat izan daiteke, bestea. Utzi ez du telefonoa. Hori da. Orduan, neri urrengo urratsa gustatuko litzaidake zeoze txikiagoa egitea. Bai, hori uste dut hori litzatekela, baina ez daukat argi. Elkarrizketak egitea asko gustatzen zait, eta uste dut horretan, lortzen dudala jendea eroso egotea, eta hortan gustora egongo nintzateke, lehen txikitatik beti, bidaien inguruko zerbait egin. Badaude, zorionez gauza asko gustatzen zaizkit, baina bai pasa egiteari esker, ikusi dudala, gai jostagarriagoekin gehiago disfrutatzen dut. Behar bada urte asko zurruntasunean eman dituelako, eta orain oso ondo pasatzen dut parra egiten. Politikariei eta eztabaida politikoetan sartuta ibilizarelako eta albistegiak aurkezten denbora asko, hortarako ere, hori, tenplea, lasaitasuna eta ez da? Bai,
oso zentratua. Hori da, beste rol bat da, eta hor nengoenean oso gustora nengoen, baina orain, elkarrizketak esaten ditu, baina tertuliekin ere, zer ikusi tertuliarekin, kazetarien tertuliarekin, Amaia Uribe, Aneira Zabaltarantxinekin egiten dudan tertuliarekin. Marabila bat. Bueno, gozatzen dut izugarri, eta beraiek ere oso ondo pasatzen dut, eta badakigu entzule asko dagoela tertulia horren atzean, eta balen emakumen paperera itzulita, tertulia horretan lortzen dira kimika batzuk eta diskurso batzuk entzuten dira, esaten duzula, ze ondo mikroa honi eman dio dala, ahotsa honi eman diogula. Zeaukera. Bai. Zeaukera. Tarjeta, oso tarjet diferentea, 3 ordutako saio egiteko gainera, gai anitz, izugarri desberdin jorratzen dituzue, baina denak dute bere bateragarritasuna, ez da? Esan duzu, suposatzen dut, igande batean, zaudela dena dalakoakin, lagunekin, familiakin dena dalakoakin, dugu, bitu horiek musika jotzeu, nak itxoin telefono eskatuko izuet egiteko elkarrizketa hori. Zein gustatuko litzaizuke elkarrizketatzea? Zein gustatuko litzaizuke? Zeintzuk ez, akaso, ez da? Nik askotan pentsatzen den nik, uste mundu guztia elkarrizketatuko nukela, zeirutzen zait bakoitzak, persona bakoitzak daukala bere puntua, atera inbertzaio. Bai. Uste dut zure taldean nagoela zentzu horretan, uste dut, edonor elkarrizketatuko nuke. Egia da uste dut hortan ere, senyoro puntu horrekin datorren jendearekin geroz eta enago oso eroso. Eta, uste dut mundu guztia elkarrizketatu behar dela, baina errespetu faltak erakusten dituen jendea behar bada, lehen lerrora ez ekartzea gure ardura ere bada. Nik uste ardura dela. Ze egia da esatezula, hori hitza eman da egurra eman. Ez, hobeda hitza depende zein ez ematea ere, ze azkenean bere erakusleio bihurtzen da. Bai, eta gainera ez dut uste egurra ematea ere, badaude kazetari batzuk oso ondo egiten dutela, baina ez da nere egiteko era. Eta uste dut kazetariaren paperare ez duela zertan horrek izan behar. Uste dut aktivismo hori zuk ere egin dezakezula bestera batera. Eta lehen esaten genuen horretan, emakumeak lehen lerroan jarri behar dira. Aukeraketa hori eginda, errespetu falta horiek erakusten dituzten pertsonak ere, nolabait baztertzen edo fokoa beste leku batzuetan jartzen ez dut gure ardura dela. Orain zuk diozunaren horren inguruan egia da ere orain kazetaritza mota oso desberdinak daude, eredu desberdinak daude, eta batzuk jarraitzaile gehiago dituzte, esan dugun kazetaritza agresibo horrekin, edo guazen galderak egitea bata bestearen atzetik ia erantzunik emateko denborarik eman gabe, edo izatea aurkezlea edo elkarrizketatzaile izan da ila protagonista. Hoi nola ikusten duzu, modu desberdina da kazetaritza egiteko, baina akaso hori eskatzen du publikoak edo hori saldu nahi digute? Oso eztabaida interesgarria da, eta nik uste kazetari gehienak eztabaida horretan gaudela. Eta hausnarketa hori egiten, eta batzuetan ez dute den pixkat endogamikoa egiten duguna, jendeari benetan hori interesatzen zaio, ze gaur egun kontsumoak nondik doazen begiratzen baldin baduzu, ikusten duzu jendeari istorioak eta gauza lasaiak eta umore puntua dutenak eta geroz eta gehiago dira konsumitzen direnak. Eta lehengo kazetaritza informatiboekin lotutako kazetaritza serio hori, zari den zaharkitu. Orduan, uste dut, batzuetan, ikusten duzunez, edabide klasikoetan hori dela orain arte arrakasta izan duena, pentsatzen duzu hori dela jendeak eskatzen duena. Baina nik zalantzak dauzkat, benetan jendeak hori eskatzen dute duen, zenik jendeare oso aspertua ikusten dut eta oso nekatua ikusten dut horrekin. Orduan, uste dut batzuetan erredakzioetan eta hausnarketa batzuk eta eztabaida batzuk sortzen direla, eta batzuetan kalean dauden eztabaidetatik urrun daudela. Eta urrun daudela, baina egia da, pixkat, azken aldean ikusten dugun eredua, agian, agian esango nuke Euskal Herritik kanpo ere. Agian hemen nik uste bai nabarmendu dezakegula publikoa edo entzuleak edo, zer desberdinagoa, akaso lasaiagoa, akaso, konektatzeko modu bat, denbora pasatzeko modu bat, ez bakarrik egotea. Zer garrantzi duen irratiak bakardadean laguntzearena, ez da? Bai, niretzat hori izan da, irratira iritsi nintzenetik, ikusi duan aldaketa hori da, irratiak konpainia izugarria egiten du.
Eta jendeak horregatik hasieran galdetzen zenidanean, ez? Euskadi Irratia eta nola pertzibitzen da gizartean, eta oso etxeko zerbait bezala sentitzen da nik uste horregatik konpainia handia egiten duelako, zenbat errepidean zenbat ordu, gaueko txandatan zenbat jende lanean, eta irratiak 24 orduz eskaintzen du konpainia hori, eta hori nik nabari dut beste gertutasun batekin bizi den hedabide bat dela. Jendeak esan dizu tartean behin, egia da esan duzuna, orain ahotsa askotan elkartzen dela irudi batetara, baina agian, akaso adin batetik aurrera hitz egiten ari bagara, akaso gutxiago sartuko dira online. Zenbat jendek, zenbat helduk emakume gizonak esan dizu entzuten hasita? Irratikoa zera. Lehenengo aldia, gainera zut inoiz ahaztuko izan zen, Donostiako San Martin merkatuan, Amerigoikoako postuan, bertan negoela, tipulina batzuk, Olaia zara! Eta egintzen kriston ilusioaz egia da ordura arte, noski telebistan, edonork ikusten zaitu ez, eta eta ohituan egoen horretara, baina aurpegiaren gatik, eta askotan ere etzekiten oso ondo nortzinen. Eso telebistakoa zara! Eta behar bada galdetzen zen. Hobeto agertzen zea telebistan, edo kerro gazteagoa, edo. Eta irratian ikuste jendeak ezagutzen zaituenean, oraindik gehiago baloratzen duzu. Eta nik bereziki baloratzen dut, nik ez dut lan hori egiten, lantaldekoek egiten dute produkzio lanean dabiltzaneak, deitzen dutenean, eta arratsaldeko magazinetik pasatik deitzen zaitut, eta dagoeneko jendeak badaki ezagutzen du, eta hori da. Nik uste hori dela garaipenik handiena. Zenbat ate irekitzen ditun horrek, produkto ekoizpen ezaguna izatea. Eta jendea ze eskuzabala den, hori benetan, ez dugu behar bezala eskertzen, esaten dugu egunero, baina benetan jendeak ez daki zer nolako garrantzia duen guretzat, euren eskuzabaltasun horrek, ze baietzko pila bat jasotzen ditugu. Eta edozein elkarrizketa eta formatua ere zuk esatezu, ze pentsatuko dute. Eta esaten diozu, eta noski animatuko naiz, eta jendeak hitz egiteko gogoa dauka. 40 urte Euskadi Irratiak, horreixe esaten da. Zenbat urte dituzu? 40, egingo ditut aurten. 40, orduan argi dago. Orduan, 42an jaio nintzen, eta esan zuen olako patuak. Hori da, esan zuen patuak, hau sortu egin bar dugu Olaiarentzako. 40 urte zurekin batera, zure ibilbidea. Bai. Nik gogoratzen dut Euskadi Irratia lehenengoz ikusi nuela ikastolarekin junginenlako orduan Donostiko Erdigunean zeuden estudiotara. Eta gogoratzen nuen horrelako gauza ilun bat, bezala, sartu ginela estudiotara, eta mengo hitz egingo duzue mikroan, eta horrela gogoratzen dut irratia, eta gero nire etxean irratia asko entzun da beti. Beti, nire bizitzan, egia esan. Eta orain daraman ibilbidearekin 40 urte eta gero egia da asko aldatu dela. Irratia leku fizikotikan, baita egungo esan duguna leno, teknologia berriak, nola entzun daiteken, nola egin daiteken, ze aukera berriak dauden. Beste 40 urte, iraungo ditu irrati ereduak, berrikuntzekin noski esan ditugun gauza guztiekin, baina irratiak akaso bai. Nik uste dut baietz, lehen aipatzen genuen horrekin lotuta, nik uste dut baietz, nola izango den hori ez dakigu, jakingo bagari ziurrenik ez ginateke orain hemen egongo, Elon Musken mailen egongo ginatekelako, beste gauza batzuk egiten zorionez, baina nik uste baietz, nik gogoa dut ere, askotan niri gustatzen zaidalako ez, zer gertatuko da, eta erantzunak izatea gustatuko litzaidake. Baina kuriosidade handia dut nora joango garen, baina nik ez daukat inolako zalantzarik egongo garela. Baina gure lanarekin erakutsi behar dugu beharrezkoak garela. Zalantzi gabe. Euskadi Irratia besteak beste sortu zanean, izan zan ere bai euskalduntzeko. Jende euskalduntzeko, zuk esan duzu hasieran, ze garrantzi eta nik uste ze goxotasunekin tratatzen den euskera, irratian, horregatik sentitzen da, nik uste besteak beste oso gertu, ez da? Euskeraz, euskaldunentzat, eta euskerarako eta euskerarekin, ez da? Nik uste ibilbidea handia egin duela Euskadi Irratiak, hor dago betiko eztabaida, ez da? Akaso irratia eta telebistentzat ere joan daitekena, bai Radio Euskadi, bai Euskal Telebista, bi erdalkatearena, hasieran astapenetan zan, guazen hau egitera azpidatziekin, irratikan azpidatziekin ezin da, baina pixkanaka elebiduna, eta joan gaitezen, ez da? Akaso hor diluitua geratu da gehiago, eta zuek, edo Euskal Telebista lehenengo kateak hartu du bideo hori, ez da? Akaso hor
indar gehiago egitea? Bueno, euskarak presentzia gehiago izan beharko lukela, denean, EITB-en noski, baina, bueno, nik uste agintean dagoen jendearen artean, eta euskara duina erakustea beharrezkoa da, normalizazio hori lortu ahal izateko, eta goian daudenek prentsaurrekoak euskeraz ematen ez dituzten bitartean, oharrak gaztelera hutsean iristen diren bitartean, elkarrizketa bat egin eta ez daukagu euskal hiztunik. Bueno, hori nik uste da gizartean dagoen kezka eta benetan gu asko kezkatzen gaituen zerbait da. Benetan. Azkenean, badirudilako batzuetan euskeraz lan egitea aktibismo bat dela, eta ez luke aktibismo bat izan behar. Normaltasuna izan beharko litzateke, eta horregatik ere, nik uste batzuetan, horre eztabaida asko ditugu, eta zuek ere izango dituzuen, noski, gonbidatuen euskara mailaren inguruan. Bai, ez da erraixa. Ez da erraza, eta baina horre ere, nik uste denok ditugula gatazka horiek, ez? Behintzat, zenbat jendek ez esaten dizu bere euskararen mailarekin lotxatua daudelako. Askok. Eta estandarra beti eman behar dugu bereziki esatariok. Hor ez dago zalantzarik. Baina euskalduntzeko esfortzu egiten ari den jende horren esfortzu hori ere balioan jarri behar dugu. Eta uste dut hor, konpleju handiak sortzen direla ditugula, zure euskara ez da behar bezain garbia, zure... Eta, hor badago ere beste eztabaida bat. Beste meloi handi bat dago irikitzeke. Hori da. Egia da gainera, nik uste horre eztabaida bat edo egontzan, edo desberdintasun bat egontzan, ez nuke jakingo esaten ze urtetik ona edo, baina, leno EITB orokorrean, irrati bai telebistan, interneten gehiago zen, noski, evidentzia da moduan eta behar da moduan euskera batua, baina batean hasi zen euskalki gehiago bizkaiera. Igual, Nafarroko euskera gelditzen zen politagoa ez da, hasiera, ze polita, baina gero, ja behingoz, euskalkiak ere sartu ditugu, hori ere aberatsa da, ez da? Ze euskera batua, noski, gure oinarria da eta gure ardatza da, eta hori beharrezkoa da, eskerrak hori daukagun, ez da? Baina euskalkien garrantzia ere nik uste dut oso aberasgarria dela. Bai, nik uste oso aberasgarria dela. Nik benetan pentsatzen dut ere esatari nagusion euskara batua izan beharko lukela. Gero gure bustidurak ditugu noski, baina euskara batua lortzea sekulako lana izan da. Eta hor atzean dagoen lana eta egiten ari diren lana gaur egungo garaietara moldatzeko izugarria da. Orduan, uste dut batzuetan informala izatea eta batua erabiltzea badirudi ez direla uztargarriak eta nik uste uztartu daitezkela. Orduan, euskalkiak erabiltzearen alde beti lehen kazetarien tertulia aipatzen genuen, Amaia Uribek kazetarien tertulia egiten duenean, bere euskalkian egiten du tertulia horretan, bere perfila beste bat delako, edo erregistroa beste bat delako, ez? Eta orduan, bere euskalkiak beste erosotasun bat, beste kimika batzuk sortzen ditu. Bera da azken finean. Baina uste dut, aurkezleon kasuan ardura bat daukagula batua egiteko, lehen aipatzen genuen euskalduntzeko prozesu egiten ari diren jende askok, beraien euskaltegietan euskara batua ikasten dute. Eta orduan batzuetan bestela guk ere nahastu egiten ditugu hori da. Orduan bai. Dena dira oso eztabaida interesgarriak egia esan. Eta nik ez daukat erantzunik. Batzuetan, egun baten asmatzen naiz, irizpide batekin eta bestean diot, baina behar bada, hau egingo bagenu, eta zaila da. Hori bikaina da, hori da kazetari sena daukazela. Irizpide zoroa izatea, eta ez jakitea nontzauden zentratua, hori oso seinale hona da. Olaia, plazerra, espero dezagun urte askotan entzutea zu, bai pasan ez bada beste 1000 proiektutan, eta jarrai dezazula zure senarekin. Eskerrik asko. Mila esker. Agur.